Juan Leoncio Lope Jiménez. Tolosan izan dan handinetako bat. Bueno, yo creo que era un bohemio. Y los bohemios yo creo que son todos un poco de carácter un poco especial. Ibiltzen ginen Plaza Zaharren, Santa Mari kalen, eta han zer zegoen, ba, Juanito. Y este hombre que era un artista y todos mirando por un agujero queríamos estar a ver qué estaba haciendo todos los años, ¿no? Se hacía querer por todos, porque le hacía caso y luego era chistoso, era alegre, era único. Handitakoa zan. El prototipo de lo que pensábamos que es el carnaval de Tolosa, ¿no? Bai bere egur eta eskaiola lanetan, eta baita ere bere karikaturan zehar, artista oso konpletoa. Y no hay más que dar una vuelta por Tolosa para ver todas las cosas que él ha hecho, que son un montón, ¿eh? Eta gaina esker handik eman ez zaiona. Eta oraingo jendeak ezautzen ez duna. Gero gaina edozein favor eskatzen bazaion, no, aurrena hola jarriko zuen aurpegia eta gero, bueno, eso ya te puedo hacer, pero no me digas pa mañana, eh? Orduan karnabalak oso diferentia zian. Orduan ez zeon diruik eta ez zen ezer eta. Poco lujo, aprovechar, al máximo lo que es el carnaval de Tolosa, el humor. Eta zergatik gaude hemen hainbeste jende, ze pasatzea? Ba, nik uste dut Juanito merezi zula holako omenaldi bat, zergatik jende askok ez du ezautzen, gazteriak ez du ezautzen, baina Tolosan dauden gauzak ikusteko eta esateko, baten batek esaten badu, ba, hau Juanito egin zuen, hau Juanito pixka ezautuko du. Baina, claro, holako gauza bat ez ba egiten, ba, berriz ere galdu egingo da holako gizon.